gara, urrun gaude. Zenbat da urrun, zenbateraino urrun, izarrak beti urrunago. Zenbat bider zatitu ote da gaur daño. Herri bat erditzea, gauza gatsa daño, gatsago, ni joan gabe, hemendik haraino. Ayman Shaban Shokri, Ahmad Ismail Muhammad. Eta asteburuko kontzertu festei erreparatuko diegu guztiei, ez? Badakizu eta Euskal Herrian musikak izugarrizko agenda duela, erreferente bagarela, beste hainbat herrialdeekin alderatuta, hori esan da, goazen Andoai aldera ikusi duzue, eta bertan elkartasun ekimen ere egin dutela Andoaingo Rock Festivalean. Baina Andoaindik goazen Iruña aldera, honekin agur esango dizugulako, akaso klasikoegiak batzurentzako, tira, Judas Priest, besteak beste matalderekin batera Iruñan izan delako, Navarra Arena metalaren topagune, eta Iruña horretan hiriburu izan delako asteburunetan, eta jendetza izugarria, jendea pozarren, eta sare sozialetan, borborka, argazkiak, bideoak, tira, honekin agur esango dizugu, baina lasai gaur astelena da, Bihar, asteartea, hemen izango gaituzue, gaurkoari segida ematen eta noski, aktualitateari, kolpez kolpe, eragiten. Gorputzarekin jarraitzen dugu, batzutan txaloekin eta batzuk iteutego beto, besteak baino. Erritmoa! Bai! Bere ikurrak baten antza dauka, eta Europar Batasunean asko erabiltzen da txampona. Jarioka, asmatu hitz ezkutua, kontuz hitz debekatuekin. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Bidesarei dagokionez, Zenesereno eta 54 errepidean Santurtzin Mamarigako tunela itxiko da 8 noranzkoan gaur gauean goizeko 10:00-etatik goizeko 6:00 arte, eta N6 eta 54 errepidean Ermuan Uretamendiko tuneleko bi erreiak itxiko dira ekainaren 19-tik 21-era gaueko 10:00-etatik goizeko 6:00 arte. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat.
EAJak eta PSek astelehen honetan onartuko dute Eusko Jaurlaritzarako bi alderdi horiek osatuko duten koalizioaren aurre akordioa Imanol Pradales lehendakari izango duena. EAJari dagokionez Aberri batzarrak berretsi du akordioa. Jeltzaren Kongresu arteko organo gorena arratsaldean bildu da Sabinetxean, arratsaldeko 7:00etan. Bestalde Euskal Sozialistek militanteen bozketaren bidez onartuko dute akordioa eta astelehen honetan bertan PSek tokian dituen herriko etxeetan aurrez aurre bozkatzeko aukera izan dute. Oibarko familiak eta bizilagunak udala Nafarroako hainbat gizarte eragile sortzen elkartea eta hizkuntz eskubideen behatokia elkarrekin atera dira gaur arratsaldean prentsaren aurrera Nafarroako gobernuko hezkuntza departamentuaren jarrera salatzeko. Hain zuzen azaldu dutenez euskarazko irakaskuntza oztopatzen ari dira herrian, ez dutelako modurik jarri D ereduko haurreskola bat zabaltzeko. Eusko Jaurlaritzako osasun sailak jakitera eman duenez, sexu bidez kutsatzen diren gaitzik ohikoenak gora egin dute azken 4 urteetan. Zehazki, klamidia gaitzaren infekzio tasa 100.000 biztanleko 106,9 kasukoa izan zeniaz, eta 2020an 57,5 kasukoa zen. Jaurlaritzak ohartarazi du 25 urtetik berako gazteak bereziki zaurgarriak direla, 100.000 biztanleko 528 kasu atzeman zireniaz. Nazioartean, ia 3 hilabeteko blokeoaren ostean natural leheneratzeko legea onartu du Europar Kontseiluak. Erabakiarekin, Europako Batasuneko estatuek konpromiso hartu dute lur eta itsas eremuen 20% berreskuratzeko 2030 urtea baino lehen. Egitasmoa Europar Batasunaren itun berdearen neurri eztabaidatuetako bat izan da. Erreakzio ugari eragin ditu Bruselak proposatu zuenetik. Nekazari elkarte batzuek eskuin muturrak eta eskuineko zenbait indarrek gogor kritikatu dute lehen sektorearen interesen kontrakoa dela iritzita. Azkenean, Austriaren eta Eslovakiaren jarrera aldaketak erraztu dio bidea araudiari. Koldobika Jauregi eskultorea hilda 64 urte zituela. Gabon deizuela, Bizkaiko Batzar Nagusiek omenaldia egin diote Iñigo Urkullu jarduneko lehendakariari Eusko Jaurlaritzan egindako lanagatik Gernikako arbolaren kimu bat emanez. Euskalduna naizen aldetik, ohorerik handiena da Euskadiko lehendakari izatea. Gure herriaren garapen, askatasun, burujabetza eta bizikidetza nahiak gauzatzea dut helburu. Gernikatik mundura gure nortasuna indartu, landatu eta ereindako gure fruitua eman eta zabaldu. Urte hauetan, Euskadiren garapena, askatasuna, burujabetza, bizikidetza eta nortasuna indartu ditugu.
Epaileak espetxera bidali du behin-behinean sexu erasoa egotzita Gasteizen atxilotutako mutila. 18 urteko gazte bat atxilotu du asteburuan ertzaintzak Gasteizen adingabeko neska bati sexu erasoa egitea leporatuta. Ibailakoan jazo zen erasoa, auzoko jaietan, igande goizaldeko 3 aldera. Bertaratutako agenteek biktima hartatu zuten eta ustezko erasotzailea atxilotu zuten, emakumeak emandako datuei esker. Atxilotutakoa Gasteizko Guardiako epaitegiaren esku utzi zuten igandean. Biktimarekin elkartasuna adierazteko elkarretaratzea egin zuten bizilagunek, Ibailakoa elkarteak dituta. Gertatutakoa oso larria izan dela baieztatu du elkarteak. Erasoa gaitzetsi eta auzoan horrelako jokabiderik onartuko ez dutela adierazi dute. Gasteizko mugimendu feministak ere gertatutakoa salatu du. Indarkeria matxistari aurre egitearen beharra azpimarratu dute kaleratutako ohar baten bitartez. Jaietan ere espazio seguruak eraikitzeko asmoarekin, jai batzordeekin koordinatzen eta protokoloak berrikusten jarraituko dutela azaldu dute. Itaiak bere aldetik kontzentrazioa deitu du astearterako. Gasteiz erdigunean dagoen korreos eraikinaren parean elkartuko dira arratsaldeko 8etan erasoa salatzeko. Bikote batek eraso homofobo bat jasan du asteburuan gazte talde baten eskutik Errezilgo jaietan. Gipuzkoako udalerri horretako udalak gaitzetxe egin du gertaera hori. Gertakariak ostiralean izan ziren gaueko 10 eta 11 bitartean. Erasotzaileak bikotearen etxera hurbildu ziren eta ateari ostikada bortitzak ematen eta leihoen kontraharriak jaurtitzen hasi ziren. Errezilgo alkate Luis Maria Arzaiuzek EFE agentziari azaldu dionez. Gaiz aldatuz, Gipuzkoako Aldundiak 2024-2027ko urte arteko plan estrategikoa aurkeztu. Gipuzkoako Foru Gobernuak legealdi honetarako bere buruari ezarri dizkion lehentasun nagusiak aurkeztu ditu Txillidalekon. Hainbat alorretako 250 ordezkari eta eragile baino gehiagoren aurrean 2027 bitarteko plan estrategikoaren oinarriak aurkeztu dituzte Eider Mendoza diputatu nagusiak eta Jose Ignacio Asensio diputatu nagusiordeak. Zergatik plan estrategikoa? Gipuzkoa justuago bat eraikitzeko. Eta hori lortzeko beharrezkoa da helburuak eta erronkak partekatzea. Gizarte osoaren parteatzea eta implikazioa lortzeko hain zuzen. Foru Gobernuaren etapa berri honetan batetik aurretik datozen proiektu estrategikoa gauzatuko dira. Mobil mugikortasun berriko poloa, adin berri egoitza eta zahartzaro osasuntsuari lotutako berrikuntzagunea, kuantum teknologia kuantikoen poloa eta terapia aurreratua sustatzeko gante referentziazko estrategia. Bestetik errealitate sozial eta ekonomiko emergentei erantzuteko hainbat egitasmo edatzeko eta abiarazteko determinazioa adierazi du. Ildo horretan 4 lan arlotan ari dira eragiten. Zaintzarena. Bigarrena ekonomia, hirugarrena jasangarritasuna eta laugarrena demokrazia. 4 arlo hauetan eragin nahi dugu eta eragiten ari gara jada. Helburutza dituzte lehenik pertsona orori kalitatezko zaintza eta babesa bermatzea, bigarrenik ekonomia lehiakorra eta berritzaile garatzen jarraitzea, hirugarrenik aldaketa klimatikoaren eragina murrizteko ahalegin betean Gipuzkoa jasangarria berdea, erresilentea, orekatua, kohesionatua eta interkonektatuaren alde egitea, eta azkenik Gipuzkoa demokratiko bidezko eta arduratsu bat eraikitzen jarraitzea. Estrategia horiek ala 2024-2027 tarterako 118 ekintza lerro ezarri dituzte. Horretarako elkarlanerako gonbita luzatu du diputatu nagusiak. Bide horri estrategikoak etorkizuna erekiz egitasmoaren bitartez bulkada berritzailea dakarrela esan du. Hain justuekin zaindu bizi lemapean gauzatuko du Aldundiak ahalegin berritzaile hori guztia. Hori izango baita Foru Erakundaren leloa legealdi honetarako. Azpeitira iritsi da gure zirkuko karpandia eta emanaldiak hasi aurretik aniztasunetik eraikiz programaren amaiera festa eginda bertan gorroto mezuei lekurik ez lelopean. Aniztasuna aldarrikatuz gure zirkuan amaitu da aniztasunetik eraikiz programa 3 urteko ibilbidea. Izan du eta Gipuzkoako Aldundiak bultzatu lurraldeko 7 ikastetxek hartu dute parte, baita gizarte erakunde batzuek ere. Gipuzkoako Foru Aldundiak 2021 urtean martxan jarritako proiektua da. Helburu bezala duena gazten artean berdintasun eta bizikidetza bultzatzea, eta giza eskubideen inguruko hausnarketa eta konpromisoa sustatzea.
3 urtetan mantendu den programa bat izan da, jende askoren testigantza entzun dute, hemen ditugu ordezkari batzuk, eta haien testigantzan entzun ondoren lanketa bat egin dute eskolan. DBH-ko 4. maila amaitzar diren 200 gaztek hartu dute parte. Diskriminazio egoeren gaineko kontzientzia lantzen ibili dira. Zuzeneko partaide izan da, aniztasunaz jabetuz, esperientzia desberdinak ezagutuz eta azken finean diskriminazioaren aurkako agente aktibo bilakatuz. Gure zirkuan ikastetxe bakoitzeko ikasle taldeek 3 urteko programari amaiera emateko 2 bideolan aurkeztu dituzte, gorrotomezuen kontra ikasitakoak islatzeko helburuz. Ezberdin jokatzeo hau, beste guztik ere jokaera kopiatu ez da egitela. Era berean hainbat gizarte eragilek elkartek eta norbanakok ere parte hartu dute proiektuan, eta holtzare ego dira euren esperientzia azaltzera. Banikiela hemen Euskal Herrian egiteko asko dagoela. Eta ni Irunen bizi naizenez, azken finean horre ere muga badaukagu. Askotan kanpora begiratzen dugu mugak deskubritzeko, baina guk ere gurean badugu muga. Guretzako muga ez dena, beste askorentzako muga sufritua da. Denek batera aniztasunetik erekiz programari amaiera ederra eman diote gorrotomezuei lekurik ez lelopean Azpeitian gure zirkuan. Legorretara goaz, Legorretako herri antzokian pasaden larun batean Euskal Herriko txoko ezberdinetako 60 gora hautetsi eragile eta energia komunitateetako kide elkartu ziren udalbitzak antolatutako energia komunitateak harreman sareak ehuntzen topaketak erakarrita. Udan Arbio lankidea izan zen bertan. Udalbiltzak energia komunitateen inguruko topaketa antolatu du Legorretan eta harreman sareak ehuntzea zaritu dira. Dela hilabete batzuk Antzuolan energiaren inguruko topaketa batzuk antolatu zituen Udalbiltzan, handik energia gida sortu zen, eta han ikusi zen baita ere energia komunitate desberdinek, behar desberdinak zituztela gestioari begira. Piskat horri erantzutea dator gaurko topaketa hauek eta etorkizunean Euskal Herri mailako sare bat osatzea, energia komunitateak erdian egongo direnak, baino energiaren inguruan bueltan dabiltzazen aktore desberdinak ere jasoko lituzkeen sare bat. Herrian eta herriarentzako sortutako komunitate energetikoak ezinbesteko iruditzen zaigu eskualdeko perspektiba baten aritzea, bai indarrak elkarbanatzeko eta guztia pixka bat saretzeko. Komunitate energetikoak herritarrengandik sortutak diren ekimenak edo ekintzak direnez, sostengua beharra dago. Komunitate ezberdinen arteko elkarlana sustatzeko, jakintza ezberdinetako ekosistema bat sortu beharra dugu, ehuntzen joateko, elkarlan hori eta aurrera jotzeko herri bezala eta tresnak sortzeko, herritarrei laguntzeko bide horretan. Nik uste dut energia komunitateen saretze bat oso importanti izango litzakeela, komunitatea erdiguneen daukien transizio energetikora sujeto gakuek dielako, eraberien pixka eta ahulak dielako, eta saretzek eskaini alduzkulako proiektu senduago batzuk, baliabide partekate batzuk, eta segurutik eraginkortasun handixo baterako hainbat aukera. Iparraldean kasuan, jada bada 10 urte lanean ari garela, INR-en barnean, eta azkenean esparru ezberdinetan lanean ari gara saretzeko, bai sorkuntzan elektrikoki, baina termikoa ere bai, egurra erabiliz. Azken urteetan sortu dugu ere bai autopartekatu kooperatiba bat, beraz ikusten dugu azkenean esparru ezberdinetan lan eginez, komunitateak eta kooperatiba bakoitzeko kideak haien artean uztartu ditzazela proiektu berria. Eta jarraian, Bizkaiko Foru Aldundiak eta Guggenheim Fundazioak Urdaibai inguruan eraiki asmo duten Guggenheim Museoaren 2 egoitzetako bat Gernika Lumon dagoen Dalia enpresa zarraren orubean proiektuatua dute. Enpresa honen eraisketa lanak eteteko eskatu du Guggenheim Urdaibai Stop plataformak. Gaia hitz egiteko gurean dugu Eider Gotxi plataformako bozeramailea. Ongi etorri, Eider. Arratsaldeon.
Arratsaldeon bai, Guggenheim Urdaibai Stop plataformako kideak zabaldu zenuten fabrika hori eraisten ari direlaren berri, komunikabideei bidalitako bideo eta mezuen bidez. Lehenik eta behin, zein fabrika mota da hau, zer da bertan egin nahi dutena eta zer salatzen duzue? Bueno, Dalia zarratuta dagoen fabrika bat da. Bere garaian kubertera bat zan, eta metalastunekin lan egiten zuen. 77. urtean Europan mailan produzio handiena zeukan enpresa zan, baina 10 urte beranduago lurjo eban. Orduan, zorretan sartu eta Aldundiak bere egin zuen. Orduan, 80. hamarkadatik aurrera ja Aldundiaren esku dagoen fabrika bat izango litzateke. Orduan, Bizkaitar guztiona den fabrika bat izango da. Bizkaitar guztiona den fabrika bat dela diozue eta metal astunekin lan egiten zuena. Orduan, eraisketa egiterako orduan, ingurumen eta bideragarritasun kontuak ere erreparatu beharko direla uste duzu, ezta? Bai, argi dagoena da, guk eskatzen gaituna da ez egiten ari diren garbiketak. Baizik eta garbiketa horien helburua zein den. Azkenean, Euskadiko azalerari begiratzen badotzagu, badagor elkarte publiko bat, Eusko Jaurlaritzarentzako lan egiten duena, ingurumenaren kudeak eta sarduratzen dena, IOBE, eta IOBek 2020. Urtean txosten bat atera zuen, eta txosten horren arabera esaten zuen Euskadiko azaleraren 1,3% kutsatuta zegoela. Dalia bezala ze. 12.946 partzelaz berba egiten zuen. Orduan, guk eskatzen gaituna da, partzela hau, Daliari dagokion partzela, kutsatuta dago eta garbitu beharra dago, baina Euskadin honen moduko hainbat eta hainbat daude. Kontua da, zergaitik aukeratu dute Dalia? Guk argi daukagu, Dalia aukeratu dute, Dalia Guggenheim Urdaibai proiektuaren lehenengo sedea kokatu nahi duten tokia delako. Orduan, museo hori eraiki ahal izateko, azpiegitura batzuk antolatu behar dira, eta hauze izango litzateke eman beharreko urratz bat, eta horrek eskatzen gaitu. Azken baten, 2 urteko hausnarketa bat egitekotan gelditu zen Urkullu urtarrilaren 22an, etzan berekin egin zuen agerraldian, eta ikusten duguna da, hemen ez dagola hausnarketarik eta hemen ez dagola etenaldirik. Hemen administrazioetan desbrozearekin jarraitzen dute, eta hori da ikusten ari garena. Eraisketa honekin proiektu aurrera doala dirudi, proiektuak eraldaketaren eta jasangarritasunaren referente global izateko eta industria hondakin horiek proiektu bakar eta berritzaile bihurtzeko asmoa iragarri zuen, aipatu berri duzun Elisabete Etxanobek iazko maiatzean. Hala ere, fabrika hau industria hondakina bezala deitu zuen Elisabetek, zuek diozu ez dela horrela, ez da industria hondakin bat? Bueno, guk ez daukagu horretarako gaitasunik, baina gu bai fidatzen gara Euskal Herrian dagoen elkarte bataz, eta elkarte hori da ABIOP, Asociación Vasca de Patrimonio Industrial y Obras Públicas. Eta hemen hainbat eta hainbat aditu daude, eta aditu hauen arabera, eraikin hau ondare industriala izan beharko litzateke, eta gainera gure historia ekonomikoaren seinale eta ikur izan beharko litzateke. Orduan, guk horri heltzen diogu. Hauek adituak badira eta hori esaten badute zergaitik ez zaie kasurik egiten. Orduan, hori da guk zabaldu nahi duguna baita be, ezta? Azkenean, Daliak badaukala bere historia ekonomikoa eta hori kontutan eduki beharko litzatekela. Era berean, hauteskundeak izan ziren orain dela gutxi, eta hauteskundeetan ere AJak Gernikan egin zuen agerraldian, aipatu zuen Gernikan egingo den proiektuaren berri, nola baloratzen duzue esandakoa eta baita orain egiten dabiltzana? Bueno, azken baten egiten dutena eta esaten dutena ez dator bat. Ze publikoki proiektu de nazion bezala saldu zigun hau itsaso atutzak, eta gero entzun genduen nazioaren arduraduna den Urkullu lehendakaria esaten proiektu hau ez zuela ezagutzen eta proiektu honi dagokion gestinoa ere ez zuela ezagutzen. Beraz, alde batetik esaten duten eta egiten dutena ez datoz bat. Orduan, horrek kezkatzen gaitu. Gero, oindala hileta erdi inguru esan ziguten beste komunikabide bat erabiliz, plan sozioekonomiko bat proposatuko zutela eskualdearentzako. Eta plan sozioekonomiko horren barruan, 6 proiektu traktore proposatzen zirela. Proiektu guztiak anonimoak. Batak be zeukan izenik ez zehaztasunik.
Guk argi daukagu proiektu horietako bat Guggenheim Urdaibai izango dela. Ez duguna ulertzen da zelan olako plan bat 7 hilabetetan burutzeko epe batean proposatzen den. Eta hori da proposatzen digutena. Gero esaten digute plan hori egiteko partaidetza, kontsentsua, eta olako hitz potoloak erabiltzen dituzte. Baina ikusten duguna da, fabrika bat botatzen hasi direla, eta ez dagoela inongo informaziorik, ez da kontsentsurik. Orduan, horrek kezkatzen gaitu. Ez gaitu kezkatzen fabrika hau garbitzen egoteak, garbitu beharra dago. Hamarkadak daramatza kutsatuta eta herritarrak hamarkadak daramatzate kutsadura honekin bizitzen. Beraz, guretzako berri on bat izango litzateke olako partzela guztiak, fabrika guztiak garbitzeko intentzioa izatea. Kontua da zein helbururekin egiten diren garbiketa hauek. Lurzoruaren kalitate txosten bat egiten denean, txosten hori egiteko jakin beharra dago zein den etorkizunean lurzoru horri emango jakon erabilera. Eta hori da hemen falta zaiguna. Kalitate txostena badago, baina emango zaion helburua lurzoru horri ez, eta hori da publikoki esan beharko luketena. Informazioa falta da orduan zuen ustez, informazio publikoa izan beharko lukeena. Bai, eta ez gure ustez bakarrik, Maiatzaren 29an, Gernikako udalean egon ginen, ze gure plataforma mozioak sartzen ari da Busturialdeko udaletxe guztietan. Mozio honetan gauzatxo bi eskatzen ditugu, alde batetik proiektu hau bertan bera gelditu daiten, eta beste alde batetik plan sozioekonomiko serio bat egin daiten, eskualdeak dituen beharrei erantzuteko, beti be, udaletatik protagonismoa hartuz eta udaletatik proposamenak eginez plan honen oinarriak jartzeko. Hau Gernikara eraman gendunean, maiatzaren 29an, hango alkatea den Jose Mari Gorroñok esan zigun berak ez zuela proiektu honen inguruko informaziorik, proiektu honi kontsentsua falta zitzaiola, proiektu honek ez zuela ingurumen txostenik. Orduan, olako dudak badaude proiektu honen inguruan, guk ez duguna ulertzen herritar bezala da, zergaitik Gernikako udalak lizentzia bat sinatzen duen eraikin hau eraisteko. Edota zergaitik Gernika, Murueta edo Foruko alkateek hitzarmen supramunicipal bat sinatzen duten aldundiarekin batera, non aldundiari eskumen guztia ematen zaion, herri hauetako apoak, plan urbanistikoak aldatzeko, helburu bakar batekin, proiektu honi bideragarritasuna egiteko. Hori da ez duguna ulertzen. Informazio falta badago, zergaitik ematen dira olako urratsak. Itxaron dezagun, egin dezagun benetako hausnarketa bat. Eta informazio guztia mai gainean dagoenean, hasi gaitezen balorazioak egiten. Guk argi daukagu. Baina dudak dituen jenteak zergaitik ematen ditu urrats hauek. Eta gainera, herritarron ordezkariak direnean. Ez dugu ikusten hori ondo eginda dagoen ekintza bat denik. Proiektua lehen bailen egin nahi dutela esango zenukete orduan? Barkatu ez dizut ondo ulertu? Proiektua lehen bailen egin nahi dutela esango ote zenuketen? Bai, argi dago, guretzako ez dakigu zelako prisa sartu zaien, baina hau egin nahi dute, hauteskunde aurretik izkutuan eduki dugu, ez da mugimendurik egon, baina momentu honetan, ikusten duguna da, korrika baten ari direla proiektu hau aurrera eramateko. Egoeraren aurrean, hainbat dira pasaden astean zuen protestara batu ziren plataformak, zaindu dezagun Urdaibai, Guggenheim Urdaibai stop, Guggenheim ez, guzki talde ekologistak, besteak beste, dozenak herritar zarete Guggenheim Urdaibai proiektua eteteko eskatzen duzuenak, nola baloratzen duzue hau? Busturialdean hau kezka handia sortzen duen proiektu bat da. Kontutan eduki behar duguna da, Busturialdeak momentu honetan ez daukala egoera ona, eta bertan bizi garenok hau ezagutzen dugu, guretzako ez da berria. Orduan, badakigu zeintzuk diren gure eskualdeak dituen arazoak eta beharrizanak. Orduan, ikusten duguna da, proiektu honek beharrizan hoiei ez diela erantzungo. Orduan, proiektu honetan inbertitzen dena, beste hainbat proiektutan guretzako beharrezkoak izango liratekeen proiektuetan, ez da inbertituko. Eta hori da ikusten duguna, hemen sartzen den diru publiko guztia, beste proiektu batzuetatik kenduko dugu.
edo beste proiektu batzuetan ez dugu inbertituko. Eta horrek kezkatzen gaitu, ze gure eskualdeak behar izanak ditu. Orduan, kezka zabala da Busturialdean. Horregaitik olako ekintzen aurrean, jente, elkarte, plataforma asko dira erantzuteko prest daudenak. Eta hori guretzako ona da, argi dago, ona da. Ekonomian eta baita jasangarritasunean ere eragin zuzena duelako, zehazki. Bada, egoera kontuan izan da, zein izango da zuen hurrengo pausoa? Eraisketa lanak amaitu berri dira eta proiektuak aurrera jarraituko du. Zer da egingo duzuen orain? Bueno, eraisketari jarraipen egiten egongo gara, orain arte egin dugun bezala, eraizten hasi aurretik jarraipena egiten egon ginen, ziurtatu arte benetako eraizketa bat zala, eta horrekin jarraituko dugu. Eta gure ekintza arruntekin jarraituko dugu. Azken batean, herritarrak informatu behar dira, eskualdean bizibilitatea emon behar zaio arazo honi, eta herrietako jaizetan antze egongo gara, gure materialarekin, gure informazio horriekin, eta horrekin berdin jarraituko dugu. Eta gertatzen diren aldaketa administratibo guztiei erantzuten jarraituko dugu. Ez dugu ahaztu behar, plataformak Audientzia Nazionalean demanda bat jarri diola, adibidez, kosta legearen murrizketari. Beraz, olako ekintza administratiboak legei moldaketak egiten jarraitzen dutenean, guk erantzuten jarraituko dugu. Orden, hori izango da gure hurrengo urratsa, hori izango litzateke. Guggenheim Urdaibai proiektuaren inguruko berri gehiagoren zain izango gara, esker mila Eider Gotxi, Guggenheim Urdaibai Stop plataformako bozeramailea. Eskerrak zuei ahotsa ematearren herri plataforma bati. Ezkor agertu da Ester Saavedra, ELako Sakidetzako arduraduna gaur goizean egindako agerraldian eta ohartarazi du egoerak okerrera egingo duela neurririk hartu ezean. Izan ere, ELaren ustez Osakidetzak murrizketak ezartzen diturtean 180 egunez ia urterdia eta urtetik urtera murrizketa horiek luzatzen eta edatzen ari direla kritikatu dute bereziki udan, gabonetan eta aste santuan. Modu berean, uda honetan Osakidetzak dituen 359 osasun zentroetatik 126 murrizketak izango direla gogorarazi dute. Gazaren aurkako sarraskiaren inguruko berriei dagokionez, Euskal Herrian protesta egin dute Kafeko akziodunen batzarrean Beasainen. Palestinarekin elkartasuna plataformak antolatu zuen protesta, Kafek palestinar lurren okupazioan eta kolonizazioan duen erantzukizuna salatzeko. Palestina askatu! Palestina askatu! Norekin gaude! Palestinarekin! Norekin gaude! Palestinarekin! Ibaitik itxasora! Palestina aurrera! Ibaitik itxasora! Palestina aurrera! ¡Resistencia! ¡Carne a los tranvías! ¡A colonos genocidas! Nafarroako Palestinarekin elkartasuna elkarteko kidekin elkartu da Hamaika telebista. Adi. Israelen eta Palestinaren arteko gatazka historia modernoko luzeena eta konplexionetakoa izan da, eta sufrimendu sakona eta lurraldeen alteko liskarrak izan ditu ezaugarri. Oso eztabaidagarria den termino horrek nahita talde nazional, etniko, arrazazko edo erlijioso bat suntsitzeko asmoa dakar. Gai hau nazioarteko tentsioen puntu fokala izateaz gain, giza sufrimenduaren eta eskualdeko autodeterminazioaren eta justiziaren aldeko borrokaren simbolo mingarria ere bada. Historian zehar hainbeste garrantzia izan duen eta izaten ari den gerran gehiago sakontzeko, Nafarroako Palestinarekin elkartasuna plataformaren kidearekin hitz egiteko aukera izan dugu gaurkoan, Manes Maiarirekin batik bat. Eta sionismoa da, hain zuzen ere, judaismoaren berri interpretazio bat, edo ordura arte erlijio bezala
ulertu izan den zerbait ulertzen da nazio bezala, eta beraz, juduen talde batek planteatzen du behar duela beretzako estatu bat. Hemen bi mito ukatu behar dira, batetik ez da juduen nazio askapen mugimendu bat, baizik eta Europan 19. mende amaieran zeuden judu aberatzen mugimendu bat, eta erabat finantziatua ere bai Europako potentzia imperialen partetik, eta potentzia hauek paper handia izan zuten ere, sionistak Palestinara joan zitezen eta poliki migrazio mugimenduen bitartez bertan ezarri eta bertan zegoen biztanleria natiboak, kasu honetan palestinarrak hortik kanporatzen 1948an. Israelen eta Palestinaren arteko gatazka 2023ko urriaren 7an areagotu zen berriro. Hamas talde militante palestinarrak Gazatik ustekabeko eraso bat egin zuenean. Horren ondorioz, zibilak eta soldadu israeldarrak hil eta zenbait baitu atxilotu zituzten. Orduan sortu zen Palestinarekin elkartasuna plataforma. Eta hor guk urrian hasieratik sortzen dugu plataforma, nolabait gatazka hori termino historiko eta politiko egokietan edo zorrotzetan interpretatu eta erantzuna emango zion mobilizazio eta elkartasun uholde bat pizteko helburuz. Hilabete hauetan zehar 2 mobilizazio nazional deitu dituzte, eta plataformak geroz eta indar handiagoa hartu du Euskal Herrian. Plataformak mendebaldeko estatua jomugan jarri eta Israelekin duen konplizitatea salatu du. Adibide gisa, Manesek Kaftren asarekin urtarrian zer gertatu zen eta historiak nola egin duen aurrera azaldu digu. Egin ditugun kanpainak izan dira batez ere beti ere mobilizazioa lotuta, baina konplizitateak seinalatzekoak plataformaren lerroetako bat izan da ez dela nahikoa Palestina herriari elkartasuna adieraztea, baizik eta bere egoera betikotzen duten Israelgo estatua eta hemen mendebaldean dauzkagun enpresa, gobernu eta alderdiak ere seinalatzea, eta horra adibidez hartu genuen urtarrian KAF enpresa eta bere aurkako salaketa kanpaina bat abiatu genuen. Zuzen ere urtarriaren 27an egin genuen manifestazio bat eta bertan egindako kanpainan Castejonen egin genuen nolabait protesta bat, bertan seinalamendu bat egin genuen eta hor margoketa batengatik, KAF enpresaren laguntzaz eta baita auzitegiak kalte delituak egotzi dizkio gure kide bati eta margoketa batengatik 3.000 euroko isuna ezarri nahi digu, eta atzo egon ginetuteran bilduta epaiketaren atarian, adierazteko gu kalteak leporatzen dizkiguten arren, hemen kalte nagusia edo KAF enpresak berak egiten dituela, eta margoketak garbituko badituzte ere, haien aurpegia ez dutela inerraz garbituko. Eta bihar KAFekin jarraituz ere akzionisten edo akziodunen batzarra dago, hor bilduko dira urteko, odolez ikindutako urteko dividenduak eta banatzeko, presupuesto berriak onartzeko eta eta hor ere atarian izango baituzte, seinalatzeko guzti honetan haiek daukaten erantzunkizuna. Kaftrenas enpresaena adibide bat besterik ez da. Horrela, bada, Manesek sakonki azaldu du, Espainiako estatuak eta Nafarroko gobernuak egiten eta esaten dutenaren arteko kontraesanak. Gertatzen da, paradoxa bat, zeren hitz egiten digute, badirudi orain Espainia dela nazioartean Palestina herria gehien babesten duen herrialdetako bat, eta horren baitan Pedro Sánchez da nolabait ikurbila atakatu dena. Baina ikusten dugu nola esku batekin ari diren hitz politak dituzten, Palestinar estatua aitortu dute, nazioarteko auzitegi batek Sudafrikaren kasua babestu zuen Espainiak, baina era berean jarraitzen du Israelgo estatua armaz hornitzen, babesten, diplomatikoki babesten, eta ikusi genuen nola adibidez Pedro Sánchezek egin zituen adierazpenetan. Lehenengo esaldian Palestinaren aitortza plantatzen zuen, baina bigarrenean nolabait esateagatik aipatzen zuen hau etzela Israelen kontrako neurri bat, eta Israel estatu lagun bat izatea nahi zuela, eta berarekin alik eta harreman onenak izatea. Orduan hori ikusten dugu, Palestinaren kiko elkartasuna era propagandistikoan bideratzen den, baina ez benetan eraginkorrak izan daitezkeen neurrien bitartez, guk uste baitugu eraginkorren hemen dela zuzen ere Israel seinalatzea bere konplizekin batera. Antzeko hitzak izan ditzakegu Nafarroko gobernuarekin, okerez banago parlamentuak onartu zuen Espainiari eskatzea Israel etzedin Israelek ez ezan olimpiadetan parte hartu, eta horrelako pausu diplomatiko batzuk eman dituzte, baina benetan hemen
Nafarroan baditugu enpresak, dronak eta hegazkin zatiak ekoizten dituztenak, eta horiekin ez dago inolako borondaterik. Uda gure alboan daukagu, eta horrek Sanferminak gertu ditugula esan nahi du. Badakigu Iruña data horietan jendez beteta egonen dela, eta ez bakarrik hemengo jendearekin. Plataformatik adierazi digutenez, data egokia ikusten dute ekitaldiak edo mobilizazioak egiteko. Ezer aurreratu ezin izan badigute ere, haien sare sozialei adi egon beharko dugu berriak izateko. Hezkuntza komunitateak ere agerraldia egin du Bilbon gure aurrak ere badira dinamikaren baitan, genozidioa salatu eta Palestinari elkartasuna adierazi diote. Palestinako jendea, zuen seme-alabak gureak ere badira. Zuek, Palestinako gurasoak, gure nebarrebak zaretela sentitzen dugu. Eta zuen mina, gure bihotz barrenetan ere sentitzen dugula. Ekainaren 20an, Euskal Herriko ikaszentro guztietan ekimen bateratu bat egiteko deia egiten dugu. Ekimen bateratu hauetan, hezkuntza komunitatea bildu eta Palestinako hau nerabe zein herriari gure elkartasuna adierazi nahi diegu. Bestalde, Euskal Legebiltzarretan, Iruñakoan eta Gasteizekoan, Palestinako ume eta nerabekin elkartasun praktikoa eta ardura adieraz dadin eskaera formal bat ere erregistratuko dugu. Bihar, gure seme-alabek galdetuko digute zer egin genuen Palestinako herriaren aurkako genozidioa gertatu zenean. Bada jakin desatela, Palestinako herriaren alboan egon ginela eta zionismoari aurre egin geniola. Palestina askatu. Iruñerriko gazteek bizibaldintza duinak eskatu dituzte prekarizazio orokorraren aurrean. Ernai Iruñerriak deituta egun osoko egitaraua ondu zuten larunbatean. Iruñerriko gazteek sistema kapitalista cis-heteropatriarkalaren alternatiba planteatu dute Iruñeko aldezarrean egun osoko egitarau batekin. Ernai Iruñerriak deituta osasun mentalaren inguruko zehazki, estresari, antsietateari eta bakardade pandemiari buruzko mahai inguru batekin hasi da jardunaldia. Bertan izan dira Labeko Inko Iriarte, EH Bilduko Eraitz Saez de Gilaz eta Ernaiko Nora González. Xabi Urtasunek Ernaitik gazteek jasaten duten prekarizazioa salatu du. Azken urtean daramagulako salatzen gazteok bizi dugula egoera berzitu bat, Euskal Herriko gazteok. Hau prekarizazio prozesu orokortu batean itzultzen da, zeinek gure bizitzako esparru guztiak zeharkatzen dituen, bai etxe bizitza problematikatik, lan mundutik, zaintzatik edo hezkuntzatik adibidez, eta horretara atera gara gaur kalean hemen ere bai. Arratsaldean Santa Ana plazan bazkari bat egin ondoren, manifestazioa egin dute Aldezarreko kaletan, Euskal Herriko gazteriaren egoera larria salatzeko. Iruñerriko auzoetan gazteek bizitza duin baten alde daudela adierazi dute. Bestelako eredu baten alde lan egiten jarraituko dutela eta aldarrikapen horri bide bat emanen diotela. Era berean, Iruñako Aldezarreko gazteek gazte astearean 3. edizioa ospatu dute. Guztira 150 elkarrizketa egin dituzte Aldezarrari gaztei eta lan baditzei buruzko egoeraren diagnostikoa egiteko gazteen ikuspegitik. Iruñeko Aldezarreko gazte mugimenduak gazte astearen 3. edizioa ospatu du, Aldezarreko gazteok batu diagnostikoa aurkeztuz amaitu dutena. Egitaraua asteazkenean hasi zen. Astean zehar, mahai-inguruak, futbolin txapelketa, basket partiduak, kontzertuak eta bar egon dira. Larunbatean San Jose plazan gazteek egin duten diagnostikoa aurkeztu zuten. Aldezarreko gazteria eta gazte mugimendua gazte astea izan dugu, eta pixka bat gaur larunbata bezala eta egun potentea bezala, azken 2 hilabetetan egin dugun prozesuaren diagnostikoa aurkeztu dugu, honetan 150 pertsonen inguru inkestatu ditugu, eta pixka bat Aldezarraren, gazteriaren, lan baldintzei, ikuspuntu soziopolitikoaren inguruko diagnostiko bat aurkeztu egin dugu hemen gazteriarekin.
Etxe bizitzaren gaiari lotuta gazteek dituzten arazoak plazaratu dituzte diagnostiko horretan beste gai batzuen artean. Etxe bizitzarekin dagoen arazoa gazteriaren artean, bai alokairu bat lortzeko ezagunen bitartez izaten ari dela eta guztiak propietario txikien bitartez, beste alde batetik agian aisiarekin dagoen gatazka ez dagoela auzoko gazteri langileari bideratuta eta turistentzat edo ekonomia handiagoa duten pertsonentzat bideratua dagoela eta hirugarren bezala agian militantziarekin lotua auzan egiten den lana balorean asko jartzen dela, baina zubia dagoela militantzia eta egiten den lan horretatik eta horretan lana egin behar dugula. Behin diagnostikoa aurkeztuta gazte bazkaria eta kontzertuak Aintzina Tabernan antolatu zituzten. Gazte astea amaitutzat emateko Germán Rodríguezen omenezko muralaren inaugurazioa egin zuten, Deskalzoz kalean aurkitzen dena. Eta honekin batera Germanen bizitzaren inguruko ibilaldia egin zuten, 78 gogoan taldearen eskutik. Eguraldiari dagokionez astea bero-bero hasi da, mauka motzetan ibiltzeko moduko eguna izan da gaurkoa. Temperatura altuak datoz eta bero honi aurre egiteko bero plana onartu du Gasteizko udalak. Bero plana aurkeztu du Gasteizko udalak, temperatura altuko gertakarien aurrean hiritarren babesa bermatzeko helburuarekin. Euskalmeten temperatura iragarpenen eta arrisku mailaren arabera aktibatuko da plana. 4 maila ezarri dira temperaturaren araberakoak, bakoitzean aktibatu beharreko neurriak ezarriz. Gehiegizko temperaturarik gabeko egunetan 0 maila mantenduko da. Abisu horiarekin, 34 eta 36 gradu bitarteko temperaturekin, lehenengo maila aktibatuko da. Hiri autobusak 21 eta 26 gradu artean klimatizatuko dira orduan. Gizarteratze zerbitzuek gainera zaurgarritasun maila handiena duten pertsonak hartatuko dituzte, aldatzeko arropa edota atxeden hartzeko tokiak eskainiz. Bigarren maila alerta laranja-rekin aktibatuko da, hau da 37 eta 38 gradurekin. Maila hau aplikatzerakoan, bizan zentroen sareak kalean egindako jarduerak moldatu edo etengo ditu besteak beste. Azkenik, 38 gradutik gora, 3. maila ezarriko da. Gizarte zerbitzuetako arreta telefonoz egingo da arrisku egoeran dauden pertsonekin. Honekin batera, eguzkitan egin beharreko jarduerak ekidingo ditu turismo zerbitzuak. Mailaketa horrekin batera, babesleku klimatikoen sarea ere barneratzen du Gasteizko bero planak. Atxedena hartzeko eta ura eskuratzeko espazioak izango dira hauek. Hiriko lorategi, parke eta berdegunetan ezarri direnak, baita 30 eraikinetan ere. Ondorio batera heldu da bakearen ikerketarako Estokolmoko nazioarteko institutua. Harreman geopolitikoak kondatuela arma nuklearren rola indartzen ari da. Hori jaso du arma nuklearrak dituzten 9 herrialdek azaltzen duten joerari buruzko urteroko txostenean. Gaur kaleratu du eta institutuaren zuzendari Dan Smithek hau adierazi du horretan. Ematen du joera horri eutsiko zaiola eta ziurrenik azkartu egingo dela. Beraz oso kezkagarria da. Modu berean, arma nuklear gehiago zabaltzea aztertzen ari da NATO. Errusiako eta Txinako mehatxuen aurrean armak biltegietatik ateratzeko kontsultak egiten ari dira NATOko kideak, Jens Stoltenberg NATOko idazkari nagusiak iragarri duenez. Bestalde, berri horrek gatazka areagotzea dakarrela ohartarazi du Kremlinek. Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroak bere herrialdeko armada kritikatu du Gaza hegoaldean egunero geldialdi taktikoak egingo dituelako. Netanyahurentzat erabaki hori onartezina da eta adierazpen horiekin agerian utzi du gobernuak eta militarren buruzagitzak geroz eta desadostasun handiagoak dituztela zerrendako gerraz aritzean. Kiroletan zeberri dugu Jon Hernandez. Kaixo, zer moduz kirolari dagokionez, arronarekin hasi behar dugu eta Espainiako txapelketarekin Kontxako badian ospatu zena. Arraun lagunakek eta Urdeibaik nagusitasunez irabazi zuten igande honetan jokatu ziren Espainiako traineru txapelketako finalak. Emakumeen finalean lehia estua izan zuten Arraun lagunakek eta Oriok, baina hirugarrenean tartea handituz joan zen.
pizkanaka, eta Andrea Astudilloren taldea gailendu zen helmugan, lana 24 minutu eta 19 segundoan amaituta. Orio izan zen bigarrena, 27 segundora, eta Donostiarra hirugarrena, 59 segundora. Astillero berriz dominarik gabe geratu zen. Gizonen finalean borroka ikaragarria izan zuten Urdaibai eta Zierbenak, baina bermeotarrek aurrera egin zuten hirugarren luzean eta 7 segundora handitu zuten errenta. Aldea areagotu egin zen azken luzean eta Urdaibaik eskuratu zuen Espainiako txapelketa, 20 minutu eta 57 segundoko denborarekin. Zierbena, 9 segundora sartu zen helmugan, Hondarribia izan zen hirugarrena 53ra eta San Juan laugarrena minutu bat eta 17 segundora. Futbolean berriz emakumezko Liga F bukatu zen asteburu honetan eta gure euskal taldeak emaitza ezberdinak izan zituzten. Atletikek Sevillari 2-1 irabazi itxi zuen atzo denboraldia. Garaipen honekin zurigorriek 5. postuan amaitu dute F Liga. Samamesen etxekoen golak Jone Amezaga eta Ane Azkonak egin zituzten. Garasi, Julema eta Unateren agurrean. Garasi Muruak eta Julema Korresek erretiro hartuko dute eta Unate Arraitzak beste taldean batean jarraituko du bere ibilbide profesional aurrerantzean. Atletikek 3 omendu zituen Samamesen, Sevillaren aurkako partida jokatu horretik. Realak bestalde 2-2 egin zuen Levante Las Planasen aurka Natalia Arroyoren agurrean. Realeko Naia Aparicio eta Sin Jensen eta Levante Las Planaseko Txebak eta Irina Uribe izan ziren neurketako golegileak. Txuri-urdinek 8. postuan amaitu dute denboraldia. Natalia Arroyo, entrenatzailea eta Iris Arnaiz, Sin Jensen eta Alejandra Bernabe jokalariak omendu zituzten malko artean esan zuten agur. Bestalde, Eibarrek 2-2 galdu zuen Granadaren aurka larunbat honetan Ipuruan jokatu zen partidan, eta 10. tokian amaitu du denboraldia. Armaginek ez zuten ezer jokoan, Andaluziako taldeak berriz garaipena behar zuen mailari eusteko, eta lortu egin zuen bere helburua. Azkenik, txirrendularitzan asteburu ikaragarri izan da euskal kirolarientzat. Pello Bilbao Gernikarra 2. izan da Esloveniako turrean. Lasterketak 5 etapa izan ditu eta bizkaitarrak 1 irabazi du. Giovanni Aleotti da 2024ko Esloveniako turreko irabazlea. Aleotik 10 segundo atera zizkion Pello Bilbaori sailkapen nagusian. Julio Pelitxarik osatu zuen podiuma, 3. geratu baita, garailearekiko 26 segundora. Azken etapa Ben Hilik irabazi zuen, Alexander Kristoff izan zen 2. eta Or Luis Aular 3. Aleoti eta Bilbao 11. eta 12. helmugaratu ziren atzo. Gainera, Alex Aramburu Movistarrekoa 3. izan zen Balua Belgikako turrean. Euskal txirrindulariak Soren Whitecall itzuliko irabazlearekiko 7 segundora amaitu du lasterketa. Matias Batzek izan da 2. garailerekiko 4 segundora. Aramburu etapa garaipena bereganatu zuen 4. eta azken aurreko etapan. Lasterketa irabazteko aukerarekin heldu zen azken etapara, baina ezin zion lidertza lapurtu. 5. eta azken etapako irabazlea sprintean erabaki zen. Azken metroetan Tim Merlier izan zen honena, Jasper Philipsen 2. eta Tom Van Abroek 3. Azkenik, emakumezkoetan berri oso onak ere Usoa Ostalaza Gipuzkoarrak irabazi baitu Pirineoetako turra. Laboral Kutxa Euskadiko Fundazioko txirrendularia sailkapen nagusiko lider jarri zen, Pierrefit Nestalaz eta Ubiz arteko azken aurreko etapan garaipena lortuta. Nahi eta Bostarroz arteko azken etapan igandean Zarauzkoa 5. geratu zen, nahikoa izan zuen maiot horia bereganatzeko. Sailkapen nagusian 31 segundo atera zizkion 2. sailkatuari, Valentina Kabalar, Austriarri, eta 58 berriz 3. Jurani Blanco taldekiari. Datorren ekainaren 29an Euskal Herriko zenbait pilotarik agerraldi bat egingo dute Hendaian Daniel Ugarte Beltzenia pilotalekuan. Euskal Herriko pilota selekzioa orain lelopean beraien erabakiaren berri emango dute. Espainiako eta Frantziako selekzioei uko egitean diela alegia.
Azken pausoare lasterka egin dute Abadiñon lasterbidean euskal preso eta ieslariei elkartasuna adierazteko jaialdian 10 urteren buruan aurtengoarekin bukatutzat eman dute ekinbidea. Orman marrak zenbatzen ari naiz oraino. Falta zaizkigun guzti hoien omenez. Zenbat urte hemendik araño. Orman marrak zenbatzen gintza oraino. Iritsiko zaitak lazaraino. Bauko magalean dago baino. Elkartasuna adierazten jarraituz eta lanean ekinez, segurtasun osoa daukagu, preso eta ieslari danak etxeratzea lortuko dugula. Gaur berriz lasterka egin dut. Nekatu naiz. Zenbat gehiago, zenbat zuganaino. Urrun ez du gara, urrun gaude. Zenbat da urrun, zenbateraino urrun. Izarrak beti urrunago. Zenbat bider zatitu ote da gaur daño. Herri bat erditzea, gauza gatsa daño, gatsago nioan gabe. Txistu eta gaita dantzaldiak izango dira berriz ere Iruñako Gaztelu plazan, asteartero izango dira arratsaldeko 7:00 ez galdu. Txistu eta gaita dantzaldi tradizionalak Gaztelu plazara itzuliko dira astearte honetatik aurrera, eta horrek San Fermin jaiak gertu daudela iragartzen du. Txupinazorako 2 aste pasatxoren faltan, erdiguneko plazan berriro joko dute astearte eta ostegunetan 7:00 aurrera. Kale jirak, paso dobleak, polkak, zortzikoak eta porrusaldak. Jarduera doakoa da eta herritar guztientzat zabalik dago. Txistulariak eta gaitariak plazako kioskoan txandakatzen dira ziklonetan aurre ikusitako 16 saioak girotzeko. Lehen hitzordua bihar izanen da eta egitarauak geldialdi bat egiten du San Ferminetan zehar. Gaztelu plazako dantzaldiak Iruñeko udalaren udako kultur programazioan dagoeneko finkatuta dagoen hitzordua dira, eta hiriko txistulari eta gaitari bandekin ospatzen dira 1953tik. Urte hartatik aurrera kokalekua aldatuz joan da, eta hainbat kokagunetan egin da hala nola Sarasate pasalekuan edo Basotxoan. Gaur egun Gazteluko plazan dagoen lekura iritsi arte. Txistu eta gaita dantzaldiak Iruñeko gaiteroak eta Iruñeko txistulari taldeak Iruñeko udalarekin dituzten kontratuetan sartzen dira. Ospakizun instituzionaletan laguntzeaz gain, kontratuak beste hitzordu batzuk ere baditu. Hala nola gaita eta txistu kontzertuak, dianak eta herriko jaiekin edo harrerekin lotutako beste hitzordu tradizional batzuk. Iruñatik Gasteizera musikaren eguna ospatuko dute ostiral honetan. Gasteizko Udal Musika Banda, Luis Aramburu Musika Eskola eta Folklore Akademiaren kideek bat egingo dute ostiralean musikaren eguna ospatzeko. Osotara, 185 musikari inguru bilduko dira antolatu diren ekimenetarako. 1991 urtean, Jacques Lang, Frantziako ministroak musika eguna sortzeak proposatu zuen. Eta gaur egun munduko 120 herrialdetan ospatzen da. Gasteizen, Luis Aramburu Musika Eskola, Folklore Akademia eta Udal Musika Banda ekintza batzuk adostu ditugu. Luis Aramburu Musika Eskolaren ikasleak izango dira egunari hasiera emateko arduradunak, arratsaldeko 6:00 aurrera. Joerasik eta konboak parte hartuko dute, 8 konbo daude eskolan, izango dira 2 ez 3, ez dakigu segurren indizien bat, baina hori izango da gure parteatzea eta kalejira musika banda. Gasteizen dago oso musika banda jatorra, oso musika banda ona, gure udal musika banda, baina baita eskolan daukago beste ikasleen banda musika bat. Udal Musika Banda uraren lorategi sekretuan egongo da, Txato Martin eta Maider Legarreta abeslariekin batera. Kontzertu oso emozionantea, hunkigarria eta da baseo zer ospatzeko, da musikaren eguna. Orduen nire
nik ostiralean eukin nahi dudan jarrera da disfrutatzea, publikoak gurekin batera disfrutatzea, kantatzea, txaloak emotea. Udal Folklore Akademiaren kideek itxiko dute eguna dantza plazan ekimenarekin. Gasteiztarrei dantza egiteko gonbita luzatuz. Egun horretan, gu egia esan herri musikan zentratzen gara, herri musika eta dantzan, erro tradizionaleko musika instrumentu guztiak eta dantza tradizionala, euskal dantza, eta hori eramango dugu kalera. Musika kalera aterako dute 3 eragileek. Musikaren eguna Gasteizko hiritarrekin batera ospatzeko asmoarekin. Elorrioko eta Arratiako musika eskolek Kanbototik Gorbeiara bidaia musikala antolatu dute zapaturako. Kepa Junkeraren omenezko emanaldian, besteak beste Elorrioko Besaide Band, Arratiako Gorbeia Ensemble taldeak, Aitzol Atutxa aizkolariak eta Nerea Zuloaga sortzaileak parte hartuko dute. Atzera aurrera eta gora begiratuz, inor ez dago dengo toki berean, posizioak hartuz goaz denok, kamuflakearen garaietara egokitutako haragi kale gutxak gara, moralista desnaturalizatuak, baina pozik hartzen ditut egun berriaren lehen eguzki printzak, azken finean bizina izenaren seinale dira. Megarraren antagonismoa naiz, konplezu denaren iota, etorkizuneko gizartzene perpetua. Ta orain gauero ibilitzen naiz, bide ilun eta desolatuetan, inongo beldurriz birik gabe, lanarekiko atxikimen du falta, ikaragarri handitzen ari zait baina, batere ez nau arduratzen horren, zeren pozik hartzen ditut egun berriaren lehen eguzki printzak, azken finean bizina izen. Orain bai amaierara heldu gara, informazio gehiagorako badakizue sartu amaika.eus atarian. Bihar arte. Aurtengo udan denerako soluzioa duzu, Euskaltelek berriera dakarkizu. Samsung Galaxy S24 erabiltzeko